Osatu bitarrak zer diren eta zelan osatzen diren ezagututa, joango gara existitzen direnak taldekatzera. Hor ikusten dugun moduan, 1, 2 eta 3 talde ditugu, eta hori artean hasiko gara gaur ikusiko ditugunak hauek izango dira. Oxigeno konposatuak, eta gehien bat 2 talde bereizten dira. Oxidoak, non salbuespen batzuk daude, hemen ikusten dugun moduan, eta peroxidoak. Oxidoekin hasita, hauen kasuan, hemen azpimarratuko dugu, oxigenoak -2 oxidazio zenbakia duela. Eta hauek osatzeko zer daukagu? Ez metal edo metal bat, eta oxigenoa. Oxigenoak esan dugun modura, -2 oxidazio zenbakia izango du, eta besteak, positiboan duen oxidazio zenbakia. Hau badakizue, gurutzatu egiten direla, hauona doala, eta holan, osatzen dugu goian daukagun formula hori, dela, bi isa bi, o isa. Eta honek, egiten dio referentzia metalak edo ez metalak duen oxidazio zenbakiari. Hemen, zuzentzeko dela hori. Bale, ados, formula ezagutzen dugula, jungo gara orain, izendapenetara. Izendapenetan, ikusten dugun moduan bidauzkagu, hasiko gara lehenengo kasuarekin, bale? Hau, dala, aurrizki erabiliz, edo beste modu bat deitzeko dala, sistematikoa. Nahiago duzuena. Bale, zer daukagu? Hasiko gara lehenengo adibidearekin, bale? Sodioa dekogu, lehenengo dekogu aurrizkia. Zeirei egiten dio referentzia horrek, aurrizki horrek. Horrek egiten dio honen lehenengoz dagoen elementuaren zenbaki honi. Lehenengoan daukagu bi, ordun di. Bigarren honetan ditugu bi, ordun di. Honetan ez dekogu ezer, ordun ez dugu ezer jartzen. Gero egiten diogu referentzia elementuari, hau da metala edo ez metalari. Kasu honetan sodioa daukagunez, sodio izango da. Kasu honetan burdina denez, burdina. Eta kasu honetan nitrogenoa denez, nitrogeno. Hurrengo aurrizkiak jaingo diogu oxigenoari erreferentzia. Orduan, hemen daukagun aurrizkia, honi egiten dio referentzia. Hemen daukagun zenbakia. Zenbakirik ez dagoenez, hemen ez dago ezer jarrita. Baina hemen 3 bat dagoenez, tri izango da. Hemen 2 daudenez, di izango da. Gauza bat zuzenketa bat egiteko, hemen banatute joan beharko litzateke eta gogoratu burdina aitzatxia gazdoala. Eta azkenik, joan behar gara oxido hitza idaztera. Zeri egiten diogoela referentzia? Hemen dagoela eta lehen esan dugu moduan 2 minus dekola hor. Orduan, oxidoa hemen jartzen dugu, hemen jartzen dugu, eta hemen jartzen dugu. Orduan, modu horretan, aurrizki erabiliz, hau guztia definitute dago. Bale. Orain joango gara, beste erara dala oxidazio zenbakiaren, eta hau da, stok. Zer desaten dugu hemen? Elementuaren oxidazio zenbakia erromatarrez, beti aukera bat baino gehiago daukagunean. Ikusiko ditugu bertan ditugun 3 adibideak. Lehen esan dugu moduan, lehenengo ez elementuaren izena jartzen da. Kasu honetan sodioa daukagu, kasu honetan burdina, eta kasu honetan nitrogeno. Gero zer jarri behar da? Oxidazio zenbakia erromatarrez. Ikusten dugun moduan, lehenengo kasuan ez dago ezer jarrita. Zergatik? Sodioak bakarrik plus bat oxidazio zenbakia izan alduelako. Orduan ez dugu parentesi hori jarri behar. Bigarren kasuan, burdinak, bai jarri dugu, ze burdinak izan aldau. Plus 2 eta plus 3. Hauek ez dira buruz ikasi behar kalkulatu aldirelako. Gogoratu, aurretik ikasitakoa. Eta azkenekoan baitare jartzen dugu, nitrogenoak baitare bat baino gehiago izan lituelako. Horietako bat da, plus 5, eta hemen da definitu egiten duguna. Hau, kalkulatuta dago baitare. Gogoratu zalan egiten dan, junatzera eta ikusiko duzue. Eta gero azkenik, jartzen dugu oxido hitza, eta hor jartzen dugu, eta jartzen dugu. Hemen plus 5, baina beste batzuk ere baduz.
Ordun, gogoratu, estokean, oxidazio zenbakia bakarrik, oxidazio zenbaki aukera bat baino gehiago duten kasuetan jartzen da parentesi artean erromatarrez. Bale, hau bete egiten da guztientzako, baina salbuespen batzuk daude. Zeintzuk dira horiek? Hemen ikusten dugun modua, aluroak dira. Halogenoak barkatu, eta oxigeno aluroak ditzen dira. Eta halogenoak dira 17. taldekoak, hemen dituzue. Zergatik gertatzen da hau? Jarraitzen da oxigenoak -2 oxidazio zenbakia izan da, baina hauek elektronegatiboagoak direnez, ordena beste modu batean jartzen da. Oxigeno aurrean, eta adibidez kloroa atzean. Hala eta guztiz ere, hauek positiboan daukaten oxidazio zenbakiak hemen jarko herriko dira, adibidez +7 erabiltzen badugu, bertan jarriko da, eta honen -2 hori. Hori, holan izango da, bakarrik aldatzen dela, da, formulan orden hori, gogoratu, 17. taldekoekin. Karo, zer gertatzen da izendapenarekin? Izendatzerakoan bakarrik dekogula modu bat. Errazena, aurrizki modura erabiltzen dana. Osea, da, aurrizkia, hemen ez dekogula, baina hemen bai daukagu tri. Aldatzen dana da, oxido erabili beharrean, oxigeno erabiltzen dela, oxigeno, hemen daukagu oxigeno, horrekoa borra egin zait, tri hori hemen daukagu, hemen ezakoen ez dago jarrita ezer. Oxigeno egiten diogu referentzia, aurrean doanean oxigeno hitza erabiltzen dela, eta gero dekogu. Bigarrenaren aurrizkia, dala bi hori, di eta di kasu bietan, karo, oxigenoak -2 erabiltzen dau, eta gero jarri behar dugu halogenoaren izena, dala fluor lehenengo kasu honetan, eta hemen aldatu txeko bardana, hau da, di kloruroa, bale? Orduan lehen esan dugu moduan, aurrizkia, tri, eta hemen oxigeno hitza, oxigeno dagoelako aurrean, orduan oxigeno. Ten dagoela referentzia hemen aurrean dagoela, eta gero joan behar gara bigarrenaren aurrizkira. Dala, di hori, egiten dugu honi eta honi referentzia. Gero, halogenoen izena, dala, fluor eta kloro, baina garrantzitsua. Atzeko partean daudenez, bale? Atzeko partean daudenez, jarri bardogu beti uro atxizkia orduan daukagu. Hor uro eta uroa. Oxioekin bukatuta, peroxioekin jarraituko dugu. Zer daukagu peroxioetan? Peroxioetan daukaguna da oxigenoak, kasu honetan, -1 oxidazio zenbaki erabiliko du. Baina zer izango dugu? Oxigeno bat, beste oxigeno batekin, eta holan, biok batera, -2 oxidazio zenbaki izango dute. Hau da, hauek ezin dira banatu. Bale? Inoiz, horrek zer dakar? Ba, beti, formulan, oin ikusiko dugun modura, formulan, ikusten dugun moduan hemen, dekogu metal bat, garrantzitsua, eta gero O2 bi-. Hemen biderketa beti izango da bikoitia. Bale? Ezin izango dugu oxigenoaren atzean, simplifikatzen badugu ere, bikoitia zen zenbaki bat, ze peroxioen bi oxigenoen arteko lotura apurtuko genuke. Ikusiko ditugu adibideak. Hemen, lehen euki dugu, oxidoetan ikusten baduzue, bueltatzen bazarete atzera izan dugu Na, izan dugu
oksidoa. Na, bi, o. Zergatik? Baina gero hemen zer gertatu da? Na bi, o bi. Zer gertatu da hemen? Eneak bakarrik dauka plus bat. Oxio egiteko, egiten dagoena da, oxigenoren minus bi hartu. Baina kasu honetan, peroxio daukagunez aldatu egiten da. Eta hemen daukagu berriro aurrizki izendapena. Edo sistematikoa gogoratu. Epa. Zuten ari nintzen moduan hori. Hemen, hau daukagu aurrizkia dela, bebai sistematiko eta daukagu hemen. Aurrizkia, di hori egiten diola. Bi horreri referentzia, elementua egiten diola sodio eta sodio, gero daukagu dioli egiten diola referentzia bi horreri, eta gero daukagu oksidoa. Bale? Gero daukagu oksidazio zenbakiarekin. Kasu honetan, sodioak bakarrik plus bat dauka. Orduan, plus bat eukinda, lehen esan dugun moduan, hemen daukagu Na-bio dala oksidoa. Orduan, kasu honetan elementuaren izena jarri egiten da, sodio, baina zeta ez dugu jartzen. Eta aldatu egiten da aurrekoarekiko da, peroxido izena jartzen dugula. Ikusten duzu zelan aurrizkian oksido hitza erabiltzen dugun oraindikan, oksigeno dagoela urtzean esateko, baina kasu honetan peroxido erabiltzen da. Ikusiko dugu bigarren kasua. Ikusten badugu H2O, H2O2, guk hor esango genuke oksidoan dala hau. Ura edo dihidrogeno oksidoa. Kasu honetan daukagu dihidrogeno dioksidoa, bale? Edo hidrogeno peroxidoa, bale? Hau dela urroxigenatua. Eta azkenik eukiko dugu kuprea. Kasu honetan ikusiko dugu kobre, daukagula kobre dioksidoa, eta gero kalkulatuko dugu, hemen pentsako zenukete izan daitekela hemen kobre, hemen pentsako zenukete dala kobre lauro oksidoa, baina peroxidoetan gaudenez, zer izango dugu? Kobre plus bi, eta o, bi minus bi. Eta horregaitik, hau gurutzatu egiten dauna, eta iratzen dira kobre o bi. Eingo dugu holan, kobre bi, o bi, bi, baina hauek simplifikatu egiten dira, eta lortzen dugu kobre o bi. Hemen daukaguna da. Bale, horregaitik kobreak oksidazio zenbaki bat baino gehiago duenez, hemen hau jartzen dugu. Beraz, orain praktikan jarriko dugu ariketak egiten.